Diman, erreia itziko dute eta Txandakako pasabidea jarriko dute. Gaurtik irailaren 23 arte, goizeko 6-tatik arratsaldeko 8 arte. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Batean badirudi enpresa publiko batek, enpresa pribatu baten baldintzetatik salbu egon beharko lukela. Izan ere, akziodun bakarra teorian mozkinak maksimizatzeko beharrik ez duen estatua da. Hala ere, Statkraften kasuan, deigarria da enpresa publikoa multinazional bihurtu arte hazi izana. Enpresa publikoen ideia nagusia da sortzen diren komunitateari zerbitzua emateko bokazioa izatea. Eta beraz, ez luke interes berezirik izan behar beren merkatuak hazteko eta zabaltzeko beste dozein enpresa kapitalistak bezala. Eta are gutxiago, herrialdearen mugetatik kanpo. Norvegiako Statkraft enpresak Euskal Herrian 2 parke eoliko eraikitzeko asmoa du. Azpeitia, Arrezil eta Zestoa artean eraiki nahi du lehena, Piazpe izenekoa, eta 32 milioi euro inguruko inbertsioa beharko da. 32 megabateko potentzia izango du eta urtean 84,7 gigabat orduko produzituko ditu. 34.000 etxe ingururi energia emateko gaitasuna izango du. Bigarren parkea Arabaren, Bizkaiaren eta Gipuzkoaren arteko mugan eraiki nahi dute eta Itxaraz izena izango du. Piazpe baino potentzia handiagoa izango du, 52,8 megabat urtean, 153,8 gigabat ordu sortuko ditu parke horrek, eta 54.000 etxe inguru hornitu. 60 milioi euro inguruko inbertsioa beharko du. Gabon, Piazpek ez duenez gaindituko 50 megabateko potentzia Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumen sailean tramitatu beharko du enpresak, baina besteak potentzia hori gaindituko duenez Espainiako Industrian Ministerioan egin beharko du tramitazio administratiboa. 2026an dute asmoa eraikitzen hasteko eta 2027an martxan izan dadin. Hala, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan 5 parke eoliko daude egun martxan. Beste 14 parke eraikitzeko baimenak daude erregistratuta. Nafarroan berriz 50 parke eoliko baino gehiago daude. Herritarren batek ez dute ontzat jo Azpeitian parke eoliko bat eraikitzeko proiektua eta hasiak dira haren aurka antolatzen. Irailaren 21ean batzar ireki bat egingo dute, halaxe heldu dio gaiari gurean Mikel Otero EH Bilduko legebiltzarkideak. Bertako edo inguruko pertsonak, herritarrak, komunitate energetikoen bitartez aukera izango luketela, nolabait ere, prozesu horretan parte hartzeko, proiektuetan jabegoaren zati bat izateko, eta ondorioz bertatik ekoitziko litzateken balizko elektrizitatea, kostu prezioatik gertu jasotzeko, ezta? Nik uste dut horrek, nobedade bat eskaintzen duela. Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako Kontseilu Ekonomikoko eta Sozialari bilera eskatu dio LAB sindikatuak. Horretarako idazki bana erregistratu dute sindikatuko ordezkariek Bilbon eta Iruñean. Horrez gain, krisi ekosozialari aurre egiteko aberastasuna banatzeko eta eredu sozioekonomiko berri bat abiatzeko neurriak ere aurkeztu ditu sindikatuak. Igor Arroyo koordinatzaile orokorra izan dago izonetan Bilboko agerraldian entzun. Batetik, eredu ekonomiko eta sozialan transizio bat ireki beharra dago, bizitza erdigunean izango duen eredu bateranzko transizio ekosozialista eta feminista garatu beharra dago, non etekinak ez diren izango lehentasuna izango dutenak, baizik eta herritarren eskubideak eta herritar guztien bizitza duina. Eta beste alde batetik, dagoen ondasuna denon artean banatu beharra dago. Banaketa politikak ezarri behar dira, enplegua, lana eta ondasuna banatu beharra dago. Eta ekonomiarekin lotuta Nafarroak 5.216 milioi euroko gastu muga izango du 2023an, aurten baino 9% gehiago. Era berean, Elma Sainz, Nafarroako Gobernuko Ekonomia eta Ogasun Kontseilariak aurreratu du Europako funtsetatik 245 milioi euro jasoko dituztela. Berebiziko garrantzia duten aurrekontuen lehen mugarria den gastu zabaiaren aurkezpena egin du gaur goizean Elma Sainz, Nafarroako Ekonomia eta Ogasun Kontseilariak berak. Hauteskunde urtea izan da eta egungo egoera ekonomikoak bultzatuta gobernua
gobernuak bere historiako aurrekonturik altuena aurkeztu du gaur. Gauzak horrela hasiera eman diote Nafarroan aurtengo aurrekontuen prestaketa eta negoziazioari zaintzek azpimarratu du talde guztiekin hitz egitea aurreikusten duela. Presupuesto expansivo, un presupuesto que sea capaz de afrontar los complicados retos que están encima de la mesa y capaz también de afrontar las dificultades que pudieran surgir si éstas se producen. La actitud del Gobierno siempre ha sido la misma, cada uno de los ejercicios, esa mano tendida para lograr acuerdos tan importantes como pueden ser estas cuentas públicas a la ciudadanía. Kultur arlora salto, Bart jaso du Donostia saria Juliet Binoche aktore frantziarrak kursalean. Ura izan da Bart gaueko ekitaldiko protagonista nagusia, Isabel Koizeten eskuetatik jaso du saria, Eneko Sagardoik aurkezturiko ekitaldian. Zinemaldiko antolatzaileek maiatzean iragarri zuten aktorea izango zela aurtengo Donostia sarietako bat jasoko zueneko bat. Ekitaldiaren aurretik atzo goizean prentsaurreko bat eman zuen eta bere ibilbide luzeaz jardun zuena. Nil berri den Jean-Luc Godard zuzendariari buruz ere hitz egin zuen, Ark paper bat eman zion 1985 urtean eta azaldu zuen orduan ikasi zuela zuzendariak ez diola beti laguntzen aktoreari. Era berean esan zuen ez duela sekula izan rol interesgarriak lortzeko arazorik, baina horretarako garrantzitsua dela aukeratzen jakitea. Ostiralean hasi zen zinemaldia eta hasiera ekitaldia ospatu baino ordu bete lehenago, pantailak euskaraz mugimenduak deitutako elkarretaratzea egin zen kursalaren aurrean, Zurriolako zubiaren ertzean izan ere, aurten Donostiako zinemaldiko emanaldiak aztertu ditu pantailak euskarazek eta zabaldutako datuen arabera emanaldien 10% inguru dira euskaraz, eleaniztunak edo euskarara aspidatzita. Hala, zinemetan, zinema jaialdietan, telebistan zein plataformetan euskarak bizi duen diskriminazioa amaitzea erakundeen ardura dela. Uste dute ekimeneko kideek eta ikusentzunezkoen kontseilua eskatu dute. Eta euskal ikusentzunezkoen legeak hau izango dira hizkuntza eskakizunak eta hizkuntzak ezarriko dizkietenak zinemalia bezalako ekitaldiei. Eta bestalde batetik, gaur egungo panorama orokorra ikusita, ikusten duguna da, behingoz, garrizko daukagula euskal ikusentzunezkoen kontseilua. Alde batetik lege horiek beterazteko, eta beste alde batetik, hizkuntza eskubideak zaindu egingo dituenak, eta zaindu bermatu eta betearazi egingo dituen euskal ikusentzunezkoen kontseilua. Ikus-entzunezko ez gabiltzala plataforma digitalera euskaraz bikoizturik heltzen diren film, telesail eta dokumentalen bilaketa errazteko zernonikusi.eus ataria sortu dute. 200 titulu baino gehiagori buruzko informazioa eskaintzen du jada tresnak eta gaiari tokia egin diogu eguerdiko. Magazinean Xumar Altzugarai ekimeneko kideak hitz egin digu ekimenaren erronkez. Saiatu gara web orri honen bitartez katalogo bat egiten, eta bertan, eguneratzen joaten gara, ateratzen diren nobedadiak, baina baita, lehenagotik dauden hainbat eduki, eta bikoiztuta aipatu duzu, bikoiztuekin hasi ginen, baina ja poliki-poliki ari gara katalogora gehitzen ere azpititulatutako edukiak. Orduan, asmoa horixe da, erraztea, klik gutxitan euskeraz ze aukera dagoen sarean denen eskura jartzea, eta, horari gara poliki-poliki lanean. Eta lerroburuak bukatzeko, kiroletan Juan Martín Elespuruk Espainiako jantziei uko egin eta bere klubekoekin hartu du parte veteranoen Europako duatloi txapelketan larun bat goizean. Bilbon auzia izan da jantzkera aurkezpenetik. Bilboko udalaren eta Bizkaiko aldundiaren babesa izan arren, kirolanitzeko Europako triatloi txapelketa batean ofizialki parte hartzeko euskal kirolariek Espainiako edo Frantziako federazioaren jantziak erabili behar zituzten. Hala izan ezean, ez parte hartzeko edo kanporatuak izateko arriskua zuten Elespuruk, baina ez zuen bete, hala ere, antolakuntzak haren emaitza jaso eta sailkapenean argitaratu zuen. Kirolari veteranoak ere bai plataformaren babesa izan zuen proban eta euskal selekzioen ofizialtasunaren aldeko elkarteak keinu bera egitera animatu ditu aste barruan txapelketako modalitate batzuetan parte hartuko duten euskal kirolariak.
Eolikeen bueltako azkenekin ireki dugu albistegia eta eguneko lerroburuak aipatuta bueltan gatoz energia berriztagarriez. Hitz egiteko Aitor Urresti Euskal Herriko Unibertsitateko energia berriztagarrien graduko irakaslearekin egin dugu konexioa gaur goizean eta honek halaxe heldu dio ingurumen inpaktua izpide, eztabaidaren gakoei, kudeaketa eredua eta planifikazioa azpimarratzeaz gain energia kontsuma murrizteko bideari erreparatu dio entzun. Trantsizio energetikoan ari garen honetan, gako batzuk emango dizkigu zuzenean Aitor Urresti, EHUko irakaslea da eta energia berriztagarrietan aditua, pantaiaren beste aldean daukagu eta agurtuko dugu. Eguerdion, Aitor? Eguerdion, bai. Entzuten gaituzu ez da, trantsizio ekologikoaz, energetikoaz aritzen ari gara solasaldi honetan zehar. Duda barik eremu politikoan eta zer esan izkez gizartean zutabetako bat izaten ari da azken aldian, eta mendik aurrera ere alaxe izango da, baina lehen lerrora datorren kontzeptetako bat da trantsizio justu bat, ez? Nola lortu hori? Bueno, ez da horren erraza, ez? Baina lehenik eta behin kontutan hartu behar duguna da une honetan gertatzen ari deneko bai krisialdi klimatikoa eta baita ere trantsizio energetikoak berak ez duela modu berdinean eragiten gizarte guztiarentzat eta bereziki gure gizartean ahulenak direneko jendearengan eragin bortitzagoak sortzen ari da, ez? Hau buruan ez badaukagu, gure politikak ez dute nolabaiteko eskubide bereziki gizarte justiziaren ikuspegitik ez dugu barneratuko eta orduan hortik abiatu behar gara, ez? Pentsatu behar dugu adibidez, bero uin bat datorrenean, gutariko asko hartu dezakegula kotzea eta hondartzara joan, baina badaude jende asko oli egiterik ez daukanik, orduan. Lortu behar ditugu aterpe klimatikoak gure herrietan bertan, baita ere hurbiltasunean, egoera larrian daudeneko pertsonak bertan egoteko, hainbat neurri sortu behar ditugu, eta hemen bereziki behar duguna da gizarte ikuspegi hori eukitzea, ez? Hau da, argi eukitzea nolabaiteko eraginak desberdinak dirala gure gizartean eta bereziki diru gutxi edo gutxien dauzkatenak dirala gehien jasatzen ari diranean bai krisialdi klimatikoa eta baita ere krisialdi energetikoarekin dauzkaguneko ondorio txarrak. Eta garriak lehen lerrora etorri diren honetan ere, horien ondorio ez asko hitz egiten ari da, kezka nagusietako bat badelako ez kokalekua zein izan daitekeen, zenolako inpaktuak izango dituen lurrean edo eta ingurumenean, ezta? Zure ustez eztabaida honetan zein da gakoa? Bueno, gakoa bereziki nik uste gutxien hitz egiten daneko elementu bat dela, hau da, trantsizio energetikoa egin behar dela guztiok dakigu, trantsizio energetiko hori energia berriztagarrietan oinarrituta egon behar dela, baina hortaz baita ere energiaren aurreztean hori ez dago zalantzan. Zalantzan dagoena da zenolako modeloa edo zenolako ereduarekin egiten den trantsizioa. Eta ez da bardina egitea instalazio handi batzuetan, bereziki enpresa handi eta atzerriko enpresetan, enpresen eskuetan dagona, horrela egitea edo gizartearen parte hartzean egitea, oinarritzea instalazio txikiekin eta kontsumotik gertu daudeneko instalazioekin, ez? Orduan hortze dago nolabait lehenengo gakoa. Hau fotovoltaikarekin nahiko erraza egin liteke, instalazio fotovoltaikoak tamaina txikikoak izatea nahiko erraza da eta beraz herritarron eskuetan eta herritarren parte hartzearekin egitea nahiko erraza da. Baina energia eolikoarekin ez da gertatzen. Energia eolikoak nolabaiteko aerogeneradore bakoitzak nahiko kostu handia suposatzen du eta ez da horren erraz, beraz modu parte hartzaile baten egitea. Kasu honetan adibidez, une honetan Statkrafen proiektuak etorri dirala Norvegiako enpresa honekin, enpresa honek ja hasieratik aipatzen dauzelan herritarron parte hartzea onartuko duela eta baita ere nolabaiteko irabazi ekonomikoak partekatu eta hortzeia bestegako batzutan sartzen gara eta nolabait demokratikoagoa den eredu energetiko batera hurbiltzen da. Gero ikusi beharko da benetan non jarriko diran, ze tamainako aerosorgailuak diran, baina hori ja proiektuaren detailera, xetasunera heltzen garenean aztertu dezakegu hobeto, ez? Baina une honetan proiektuaren nondik norakoak ezagututa, bide berri hori irekitzen da heinean, herritarron parte hartzea ahalbideratzen dagoeneko beste nolabaiteko modelo energetiko baten proposamena danez,
bagian utzienez eztabaida ireki beharko litzateke eta hortik ja ikusi, ez, gero ja proiektua benetan irudikatzen denean, zenolako izango da modu hobean aztertu daiteke. Beste gako bat ere eman duzu, eta gai honetan ere azpimarratzekoa, ez da, trantsizio ekologikoa edo energetikoa aurrera eramateko energia berriztagarriak beharrezkoak direla bai, baina beste kontu bat ere ezinbestekoa izango dela hemendik aurrera, eta horixe da energia gastuaren murrizketa aipatu duzun bezala. Zintestu inguruan eman beharko litzateke hau, herritarren gain ez jausteko berriro ere krisia? Bueno, kontutan hartu behar dugu, kontsumo energetikoa murriztea helburu bada, begiratu behar dugula kontsumo energetiko hori bereziki non gertatzen ari da. Eta geurean, kontsumo energetikoa bereziki bi sektoretan gertatzen da. Industrian eta garraioan. Bi hauetan. Garraioa gainera ez da bakarrik garraio pertsonala, baita ere produktuen eta material desberdinen garraioa sartzen da bertan. Claro, horrela ikusita, pentsatu genezakeen bereziki industria dela energia aurreztu behar dueneko sektorea, baina industria hau ez da nolabait airean dagoeneko enpresa bat, baizik eta guk kontsumitzen dituguneko produktu asko ekoizten dueneko enpresa bat da. Orduan baita ere gurengan nolabait produktuen kontsumoa baita ere pentsatu beharko genuke noraino murriztu dezakegun, ez? Gauza batzuk argi da ezin ditugula murriztu, adibidez, jatekoa, hori nahiko argi dago, baina hortaz aparte egunero erosten dituguneko hainbat elementu baita ere horiek ekoizteko energia kontsumitzen da. Guk erosten ez baditugu, ziurrenik kontsumo energetikoa, industriaren kontsumo energetikoaren beherakada bat sortu dezakegu, ez? Orduan egia da, bereziki industria eta garraioan atalean dela aurrezte gehien egin behar dana, baina guk geurean baita ere nolabait eragin genezakeen kontsumo horren murrizketa bultzatzeko. Aditua eta EHUko irakaslea, eskerrik asko benetan gako guzti hauek gurean imateagatik gaurkoan. Gai berari jarraiki gaurkoan gurean izan ditugu Eneko Ander Romero eta Esti Linares, eguerdiko magazinean, eta haiek ere trantsizio energetikoari eta energiaren krisiari buruz badaukate zer esana. Bai, berandu guaz, azken urtetan ez direlako, ez darako emon eztabaida serioa honen inguruan, eta azken adibidea izan dugu azken bi aste edo hilabete honetan. Egon zen eztabaida oso sakon eta protesta askorekin eta aurrera pauso ekin frackinarekin. Eta hori gelditu zen, ikusi zarako esala errentagarria, ez protestagatik edo eztabaida edo ondorio sakon batzuen ondorioz, baizik eta diru kontu batengatik ikusti zen estatu batuek egin zutela horrelako apostu bat ere, eta orduan esan lehiakortasunaretik esan efizientea. Baina orain ikusten ari gara ere zer gertatzen ari da parke eolikoekin. Nolabait, politika orokorrerako edo uneko politikarako eztabaida absurdoa bilakatzen ari da. Ez baina zuek, ez baina nik, ez baina gu. Edo erraustegia egin zanean Donostin hori planteatzen zen, ez baina energia sortzeko da, baina ez dugu hainbeste zaborra kontsumitzen energia sortzeko, eta Bilbondeko gu horren adibidea. Beraz, igual momentu aldu da, nun hainbat eragi politiko eta soziala adostu beharko dituzten, ez zer norako kontsumo eredu energetikoa nahi dugun eta nora eramango dugun aurrera. Baina hori ere, beste egin batean heldu da urarekin eta uraren privatizazioarekin, ez da guztiz energiarekin, baina ikusi dugu nora beste herrialde batzuetan adibidez autokontsumoa eta tokiko hori tokiko operadore energetikoak sortzen ari diren eta tokiko kudeak eta bultzatzen ari den, eta hemen ikusi dugu adibidez nola Lehartibain zera herri batzuk ura haien kabuz kudeatzen zuten, eta orain ur batzuen gora eraman egin da eta esku pribatuetan ere utzi izan da. Beraz, diskurtsiboki maila batean gaude, baina gero praktika eta politika publikoan beste baten. Eta batzutan konbergitzen dute eta beste batzuetan guztiz kontraesankorrak dira, eta hori da zer gara, bigarren mailako hiritarrak edo hiritar tontuak ez dakigula zer gertatzen ari dan edo guzurretan edo brometan inkluso ibili aldirela, bizkate broma bat dirudi. Gauza korrela eta Gipuzkoan eraiki nahi diren parke eolikoak izpide, bizkaitarrei galdetu diegu ea zer iritzi duten politika izatu duen gaiaz. Bilboko kaleetan izan da Aiara de Urreta kazetaria.
Hombre, jende askotrako begibistaz hori oso polito ikusten dira, baina ezin dauka horrek energiarako baliogarria dela, baina ekosistemarako baita beste alde etzarrak dituela. Orduan, hori nolabait analizatu beharko leuke. Abitu, printzipioz nik mendian olako errotak edo nik itxata bape guztetan, baina etxe guztietan dagoz 1000 edo dekogoz 1000 aparatu eta erabiltzen ditugu eta gastatzen dugu energia asko. Beraz, apurbet kontra esan hortik dabil, ez dugu gure, ez errotarik, ez dugu gure, ez zentral nuklearrik, baina prest gagoz energia gitxeago gastatuteko, hor dago gaku, ez dakit. Energia berriztagarriak erabiltzea petrolea edo baino zen hori azkenean bukatu egingo da eta krisia suposatuko du. Pero gero baita horiek egiteko, katxarroa berez, baita horiaren materialak gastatu egingo direnak, edo gastatzen ari direnak. Horri horiek ez dira, ezin dute sostenitu erabiltzen dugun energi guztia, ez du hainbesterako ematen. Orduan egin behar da kontsumo eredu aldaketa bat uste dut. Ni bai uste dute energia mota hauek gero eta gehiago sustatu behar direla, incluso ni etxe askotan ikusi dut jende asko hasi dela eguzkiko panel hauek jartzen eta holan, eta ni bai uste dut nahiko beharrezkoa dela, azkenean energia krisi honekin eta hori energia mota hauek sustatzea egokia dela uste dut. Bestaldetik gero eta gutxiago gelditzen da ekotopaketa hasteko. Hilaren 30-etik urriaren 2 bitartean egingo dira Portugaleten eta egitarau zabalarekin aldaketak eragiteko tresna berrien beharraz gogoeta egingo dute. Gogoratu, izen ematea irekita dagoela. Krisi sistemiko batean sartzen hasita gaudela eta planetaren mugak gertu daudela ikusita aldaketa bila dator ekotopaketak. Bizi dugun krisi ekosoziala erdigunean jarriz eta Euskal Herrian aldaketa bultzatzeko modu ez hausnartzeko jardunaldiak antolatu dituzte hilaren 30 hasi eta urriaren 2 bitartean, Portugaleten. Gertatzen ari dena hitz egin beharra dagoela iritzita. Egiten duguna alda krisi ekologikoa gerarazteko egin dezakegun guztia. Mundu guztiarentzako irekiak izango dira jardunaldiak eta horietan zenbait elkarte ekologistek, unibertsitate irakaslek, nekazarik eta beste eragile batzuek hartuko dute parte. Azken krisiak gure garaia lelopean. Portugaleteko merkatuan eta sastraka gaztetxean egingo dituzte eta egitarau zabala aurkeztu dute jada. Hitzaldi, mahai inguru eta eztabaidakin batera musika emanaldiak eta bestelako ekitaldiak ere egingo dituzte. Arazoak globalak izanik ere Euskal Herrian aldaketa eragiteko zer egin behar den izango dute mintzagai ekotopaketetan. Baita xede hori lortze aldera tresna berri bat beharrote den ere. Arazo ekosozialek irtenbide ekosozialak dituzte. Ekotopaketak iragartzen dituen afisan zurezko pieza batzuk agertzen dira. Amiltzar dagoen dorre bat osatzen dutenak. Gaur egungo egoeraren metafora egokia izan daitekela uste dute antolatzaileek. Jendartea egurrezko piezekin egindako dorre horietako baten modukoa da. Altua eta ezegonkorra, oso euskorra. Ez dezagun ahaztu, labe garaienak ere erdoilak hartu zituen eta Imperio handiak erortzen dira. Aldaketen garaiak datoz eta ez gaude prest. Egurrezko dorraren iduria hautatu dugu, jengarena. Gure etxea erortzeko zorian egon daitekelako. Ekiteko garaia dela aintzat harturik aldaketa bila datoz. Horiek ala gertatzen ari denaren tamainaz jabetu eta olatu ekologistara batu nahi duen orok izena eman dezake ekotopaketen webgunean, edota komunikazioa abildua ekotopaketak.eus helbidera idatziz. Irtenbide ekosozialak dituzte. Aldiz, azpiegiturei dagokienez, Iruña eta Altsasu artean AHT-ren lanekin aurrera egitea adostu dute Nafarroako gobernuak eta Madrilek. Euskal Y-aren lotura Gasteiztik edota Ezkio itsasotik egingo den erabaki gabe dagoen artean. Hori ala, Castejon eta Altsasu arteko abiadura handia behin-behinean martxan jarriko litzateke. Nafarroako abiadura handiko trenaren eta Euskaliaren lotura Gasteiztik edota Ezkio itsasotik egingo den erabaki gabe dagoen bitartean, Nafarroako gobernuak eta Espainiako gobernuak erabaki dute Iruña eta Altsasu arteko AHT-ren trazadura planifikatzeko eta gauzatzeko lanetan aurrera egitea. Erabaki horrekin Castellon eta Altsasu arteko abiadura handia behin-behinean martxan jarriko litzateke, Euskaliaren azken konexioa edozein izan da ere.
Euskaliarekin lotzeko azken zateari dagokionez, Bernardo Ziriza Nafarroako lurralde kohesiorako kontseilariak defendatu du Gasteizko alternatiba ia osorik gainazalean doala, geoteknikoki asko aztertutako lursail batean. Korridore horren inguruan azpiegitura eta erekin ugari daudelako, egungo trenbidea eta N1 errepidea esaterako. Horregatik ezin omen da aurreikusi arazo geotekniko esanguratsurik. Altsasu Gasteiz aukerak ordea azpiegitura bikoiztea eskatzen du. Ibilbide luzeagoa izango litzateke eta zentzu horretan eragin zabalagoa izango luke, sakana bito zatituz. Ezkioko aukerari dagokionez alternatiba honek bere gain dakar askoz laburragoa dela, baina bi aukeren artean garestiena. Aurrekontua 2.000 milioi eurokoa litzateke. Gainera, HT Karalarko mendigunari aurre egin beharko lioke. Plana 21 kilometroko tunelekin zulatza da, gutxi gora bera lakuntzatik Ezkio itsasoko geltokiarekin lotu arte. Baina Nafarroako gobernuko herrilanetako talde teknikoak kezkatuta daude orain arte egindako ikerketa geologikoa ez delako nahikoa Ezkioko alternatiban. Hori ala Bernardo Ziriza kontseilariak ministerioari eskatu dio prospekzio geofisikoak eta zundaketa geoteknikoak egitea, Ezkioko alternatibak dakarren ziurgabetasun maila handia argitu ahal izateko. Lurralde kohesioko kontseilariak azpimarratu duenez, Nafarroako gobernuak bi aukeren informazio geotekniko, geologiko eta hidrogeologiko osoa behar du. Garrantzi estrategiko hori duen proiektu bat berme eta ziurtasun tekniko guztiekin gauzatu behar omen da. Bestela ez liratekela preste egongo erabaki arduratsu eta posibilista bat hartzeko. Aipatu dugu lerroburuetan ere, krisi ekosozialari aurre egiteko proposatu dituen neurriak aurkeztu ditu goiz honetan LAB sindikatuak Bilbon egin dute agerraldia eta bertan izan da Jara Durreta lankidea jarraian xetasun gehiago. LAB sindikatuak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako zein Nafarroako Kontseilu Ekonomiko Sozialari premiazko bilera eskatu dio eta horretarako idazki bat erregistratu dute sindikatuko ordezkariek. Krisieko sozialari aurre egiteko neurriak proposatu ditu sindikatuak 4 ataletan banatuta eta Bilbon egindako agerraldian Igor Arroyo LABeko idazkari orokorrak ardatz nagusiak azaldu ditu. Krisi ekonomikoari eta sozialari aurre egiteko neurriak aurkeztu ditu LAB sindikatuak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako eta Nafarroako Kontseilu Ekonomiko eta Sozialetan. Alde batetik, eredu ekonomiko eta sozialan transizio bat ireki beharra dago, bizitza erdigunean izango duen eredu bateranzko transizio ekosozialista eta feminista garatu beharra dago, non etekinak ez diren izango lehentasuna izango dutenak, baizik eta herritarren eskubideak eta herritar guztien bizitza duina. Eta beste alde batetik, dagoen ondasuna denon artean banatu beharra dago. Banaketa politikak ezarri behar dira, enplegua, lana eta ondasuna banatu beharra dago. Horrez gain, LABek Hego Euskal Herriko Kontseilu Ekonomiko eta Sozialei premiazko bilera bat eskatu dien. Gaur hemen Kontseilu Ekonomiko eta Sozialaren premiazko bilkura eskatzeragoaz, Nafarroan ere bai, eta Kontseilu Ekonomiko eta Sozialean gure ustez aztertu beharko ziren zeintzuk diren neurri egokienak egoera honi aterabidea emateko. Trantsizioko sozialista eta feminista gauzatu eta ondasuna banatzeko neurriak izeneko txostena da aurkeztu dena eta 4 ataletan dago banatuta. Lehenik eta behin enplegu politikari eta zerga politikari dagozkion neurriak, erosmen ahalmena bermatzeko, langileok ere, langileon errentak babesteko. Bigarrenik, zerbitzu publikoak, pentsio publikoak eta prestazio publikoak babesteko eta garatzeko planteamendua. Hirugarrenik, transizio ekologikoa, planteatzen dugu langileon oinarritutako transizio bat beharrezkoa dela, eredu aldaketa bat beharrezkoa dela, eta laugarrenik, hori guztia Euskal Herrian bideratzeko estatu tresnak aldarrikatzen ditugu. Bestalde, krisi ekologia ere izpide izan du LABek eta politikari neoliberalen erabaki ekonomikoek eta klima krisiak geroz eta lotura estuagoa dutela nabarmendu dute. Eta inflazioa erosketa saskide ere iritsi da, erregaiak eta bereziki gaza garestitu ondoren elikagaien salneurriak dira orain gora egiten ari direnak. Produktuak 6% eta 9% artean garestitu dira supermerkatura heldu baino lehen. Egoera hau herritarrek nola bizi duten galdetzeko Bilboko kaleetan izan da Jara Durreta kazetaria.
Elikagaien tasa 3% igo da uztailetik. Azken 2 hamarkadetan erregisotako altuena da gainera. Horien artean bereziki nabarmentzekoak dira haragiaren, ogi eta zerealen, esnearen, gaztaren eta arrautzen igoera. Egoera horrela Yolanda Díaz Espainiako gobernuko presidente ordeak oinarrizko elikagaien gainean prezio muga ezartzea proposatu du, baina zeintzuk dira oinarrizko produktuak herritarrentzat? Zer uste dute Díazek proposatakoaren inguruan? Hau da Bilboko kaleetan jaso duguna. Zirina, en plan... Barazkia, fruta... produktuak, arroza olakoak, en plan, basikoak, no sé. Ba, nire ustez adibidez ogia, esnea, arrautzak, patatak, eta horiek esango nituzke. Ba, esnekiak eta behar bada fruta eta berdurak eta bai, osea hori izango ziren oinarrizkoak. Eta behar bada okel apur bat. Ba, frutak, ezin beste zenbarko dira. Madariak, bai, bueno, ba, zerezak, bai, melokotoiak, baina frutak nik uste oinarrizkoak direla. Gero bai, komplementatzeko, ba, gero legumbreak eta barazkiak. Baina, eta baita be, bueno, legatzak eta danala. Produktuen inguran, osea, dabilera asko igotzen, eta ni nabaritu dut. Bueno, edo nor nabaritu du, que soaz erosketa egitera, eta lehen ez dakit, agian €1 gastatzen zenituen konprandi batzutan, eta orain gastatzen duzu, vamos, ez dakit bikoitza, ez dakit agian asko da bikoitza, baina gastatzen duzu pilo bat. Ondo egongo lirateke, baina hori gobernuak erabaki behar du, inflazioa dela eta guztia igo egiten ari da. Osa, ez bakarrik elikagaiak eta oinarrizko produktuak guztia. Osea, bankoak eta horrela momentuz igo egiten dituzte interesak eta horrela hipoteka bat hartzeko eta. Bueno, ezken finean, oinarrizkoak direnez gero eta pertsona bakoitzeko nolabait ezin bestez horretaz oinarritu behar denez, ez dela galestru behar. Ze azken batean bestela jendea joango da kanpora zeo zer hartzera, hau da jantetzera eta halakoak, baina hori ez da nolabait merketasuna. Azken batean hori da, puntu batzuk eman dizkoila pertsonak, baina egutegian ez egunez egun egin behar den gauza bat. Ondo, printzipioz ondo ikusten dut, ez dakit posible dan edo ez, baina ondo, ederto ikusten dut. Ni nahiko ados, ni adibidez egunero noa erosketetara, eta bai ikusi duela egoera nabari bat hori oinarrizko produktuetan, nire ustez gehiagizko prezio bat egotea, ondo egongo litzateke. Eta gaurkoan Maili Etxeberria, dietista eta nutrizionista elkarrizketatu dugu Hamaika Telebistan. Bere hitzetan, oinarrizko saski batek, frutak, barazkiak, lekaleak eta fruitu lehorrak eduki beharko lituzke ezinbestean. Horrez gain, prezioen gorakada ez ezik, hezkuntza nutrizionala beharrezkoa dela antzematen du. Erosketa saski basiko batean egon beharko lukete frutak eta barazkiak, lekaleek eta fruitu lehorrek. Hortik aurrerakoa, zereal integralak ere aukeran, baino lau hoiek derrigor. Kontziente naiz, nire erantzuna ere privilegio batetik abiatzen dela eta nire realitatea eta nire inguruko jendearen realitatea dela, jateko badaukan jendearen realitatea. Orduan, noski eragiten dula, ze azkenean diru gutxiak azunean helburua da goserik ez pasatzea, baina nik usteet diruaz gain beste faktore asko daudela eragiten dutenak, ala nola hezkuntza nutrizional falta. Eta, orduan, hainbeste hezkuntza nutrizional falta, diru falta, azkenean jutezea gosea ekiditea, eta erosten dezuna aldezunarekin eta dakizunarekin. Orduan, bai noski eragiten nahiko da seguru, baino ez da faktore bakarra. Horrez gain, umetatik jasotzen den hezkuntzaren garrantzia azpimarratu du, izan ere, horrek asko baldintzatu dezake bakoitzaren etorkizuna eta elikadurarekin harremana. Jamar dezu danetik eta zure gorputza maitatu behar dezu, baina ikuste badezu bizitza osoan zure amadietan, edo zure izeba dietan, edo zure lagunaren amadietan, alferrik da esatea, maitatu behar dezu zure gorputza, gauza bat, ez kontradikzio bat aizea jasotzen eta zu ume bezala, kontzientezea eta hori inkontzientera dijoa eta gero zu heldua izatezearen seguraski dietan hasiko zea.
ze jaso ezu mezua da, izena otea txarra da, eta bar, orduan, mezuekin noski oso kontu zibili behar da, baina nik uste mezuekin aigala pixkanaka kontzientzia hartzen, baina ez gala kontziente, zeharka dijoazten mezu subliminal guzti horietaz, eta hor da, benetan arazoa ez, arazoa oso zabala da, baina horrekin ere mina handia iten dela. Lan gatazketara salto. Arabako metalgintzako sindikatuek udako porraldia amaituta mobilizazioak eta grebak berreskuratu dituzte baita bilerak ere. Hilaren hasieran SEA patronala eta sindikatuak elkartu ziren, gaur bilera bat egin dute eta arratsaldean berriz elkartu dira. Grebarako deialdia bertan behera utzi dute Arabako metalgintzan, labek eta Komisiones Obrerasek UGT-rekin batera akordiorako oinarria egin dutelako SEAko patronalarekin. Goizeko bileran proposamen berria egin die SEAk sindikatuei eta arratsaldean greba hitz egiteko deitua zuten prentsaurrekoa bertan bera utzi dute elak labek eta Komisiones Obrerasek. Haren partez, patronalarekin bigarren txanda bat egin dute mahai baten inguruan, 5etan hasita eta 6:30 akordioa lortu dute. Sektoreko gutxieneko soldata 20.455 eurokoa izango da, era berean orain arte 17.480 zen. Igoerak horrela izango dira 218.000 eurotik berako soldatentzat, 2021ean besteentzat 1,5, 2022an 6,5, eta 2023an 3, 2024an aldiz 2,5 eta 2025ean 2. Horien ondoren gaurkotze klausula aplikatuko da KPI guztia berreskuratzeko, beti ere igoera haren azpitik geratu bada. Aldiz, ArcelorMittaleko Espainiako zuzendaritzak aldi baterako lan erregulazio espedientea proposatu du 2023ko abendura arte Espainiako estatu osoan. LAB eta ELA sindikatuek baina argi adierazi dute ez dutela onartuko. Asteazkenean berriro bilduko dira zuzendaritzarekin eta sindikatuekin. Aiara de Urreta. ArcelorMittaleko Espainiako zuzendaritzak aldi baterako erregulazio espedientea proposatu du 2023ko abenduaren 31 arte Espainiako estatu osoan. Horretarako enpresak negoziazio batzordea eratu du eta bertan LAB, ELA, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek parte hartuko dute. Asteazkenean berriro bilduko dira sindikatuak eta zuzendaritza. Arrabotza sortu du albisteak, izan ere LAB zein ELA sindikatuek ez dute proposamena begi onez ikusi. 2021ean 13 milioi euroko irabaziak izan zituelako Arcelorrek eta 2022ko lehendabiziko hilabeteetan errekorreko irabaziak izan baititu enpresak. Horrez gain, sindikatuek nahiko lukete Euskal Herri mailan negoziazioa egitea. Egoera horrela, Asier Calderonek labeko ordezkariak eta Unai Martinezek elako ordezkariak azaldu dutenez guztiz baztertzen dute erregulazio espedientea. Ez degula babestuko, esan gaik ez buruik ez duen planteamendu dago. Eta ugarbi erraten dugu, langileok ez da erraminta bat. Langileok pertsona gara eta gure eskubideak ditugu eta dugu inondik inora horrelako errespetu falta onartuko.
Ikasturte politikoari hasiera emango dio ostegunean Eusko Legebiltzarrak eta Iñigo Urkullu lehendakariak hitzaldia eskainiko du goizeko saioan. Lehendakaritzatik hitzaldiaren ardatz nagusiak igorri zaizkie gaur Legebiltzar taldeei eta komunikabidei. Igorritako laburpenak jasotzen duenez munduak bizi duen ziurgabetasun egoera izango du hizpide Urkulluk. Azken 2 urte eta erdian pandemiak eragin duen osasun krisiak eta gaur egun Ukrainiako gerrak sortutakoak ziurgabetasuna ekarri dutela azalduko du eta testuinguru horretan lankidetzan oinarritutako gobernatzearen alde egingo du. Eguerdi honetan lehendakaria Andoni Ortuzar Euskadi buru batzarreko presidentearekin bildu da Sabinetxean legegintzaldiko lehentasunak finkatzeko. Bertan izan da Joseba Egibar, legebiltzarkidea ere, eta adierazi duenez ostegunean izango den politika orokorreko bileraren lerro nagusia akordioak bilatzea izango da haien alderdiarentzat. Osoko bilkuraren behintzat lerro nagusiena jarrerei dagokionez izango da akordioa behar ditugula. Akordioa behar ditugula guztiok krisi garai ontatikan ondo ateatzeko. Eta badaukagu herri neurria, baditugu gaitasunak, tresnak, jendea batipat, eta nik uste jende horri mintzatu behar gehala. Eta esan baita ere arlo personalean guzti honek eskatuko dula konpromisoa eta gizarte disiplina. EH Bildu konferentzia politikoa egin zuen larunbatean Bilboko euskalduna. Jauregian Euskal Herria askatu eta beste mota bateko gizarte bat eraikitzeko xedea berretxe eta horretarako urrats garrantzitsuak egin dituztela, esan zuen bertan Arnaldo Otegik. Era berean EH Bilduko idazkari nagusiak jakinarazi zuen Euskal Estatu itunak proposatuko dituztela. Aurten Euskal Herriak behar duen ibilbide nazionala egiteko eta erronka guztiei aurre egiteko, energia, zaintza, aldaketa klimatikoa, eredu poliziala eta hezkuntza eredua aipatu zituen. Besteak beste goiz honetan berriz, politika orokorreko eztabaidari begira prentsaurrekoa eskaini du Maialen Iriarte EH Bilduren legebiltzarreko bozeramaileak subiranotasun gehiago behar dela nabarmendu du eta Otegik asteburuan esandakoa berretsi du. EH Bilduk Euskal Estatu itunak proposatuko ditu aurten. Herri honen eta Euskal Herritarren gaitasun guztiak modu kooperatiboan eta demokratikoan balioesteko aprobetxatu behar dira aliantzak. Eta aliantza indartsuak egin behar ditugu. Eta aliantza indartsuak ehuntzeko unea da. Euskal Herria Bildu izango da, herri honek behar dituen estatu itun hoiek errealitate bihurtzeko bermea. Horretan arituko garelako buru belarri. Aurkezten diren aukera leiho guztiak baliatuko ditugu gehiengoaren interesak babestuko dituzten estatu itunak egiteko. Eta behar diren estatu itun guztiak bultzatuko ditugu herri hau egoera hobe eta esperantzako batera eramateko. Gai zaldatuta berriz, Sarek asteburuan aurkeztu du urriaren 8ko mobilizazioa. Etxerabidea gertu lelopean egun osoko gitaragoa antolatu du aldarrikapena eta festa uztartu. Ignacio Oyarzabalek eta Naikari Iturbek adierazi dutenez 2 mezu helarazi nahi dituzte, batetik euskal presoak gero eta gertuago daudela eta bestetik oraindik salbuespenarekin guztiz amaitzeko bidea egiteke dagoela. Hala, urriaren 8an emango dio amaiera Sarek izan bidea dinamikari. Goizeko 11etan azken kilometroak egingo dituzte Donostia inguruko herrietako kideekin, Bulebarretik Pio 12 etorbidera. Handik azken metroak burutzeko Ilunbera manifestazio koloretsu bat egingo du Sarek. Hain zuzen Ilunben izango baita Sarek antolatu duen jaialdia goizaldera arte. Maiketan emango diogu hasiera egunari eta Donostia inguruetako herrietako kideekin egingo ditugu azken kilometroak. Bulebarretik Pio 12. Kolorezko 4 zutabe osatuko ditugu, bulebarrean batzen garen kideen artean. Azken kilometro horiek batera egin asmoz. 12etan Pio 12 iristean gainontzeko herritarrekin batu eta manifestazio musikatuari hasiera emango diogu. Ilunbera bitarte. Ilunben irakurketa nagusia egin eta jaialdiari hasiera emango diogu goizaldera arte luzatuko dena. Ilunben barnealdean kontzertuen eskaintza 3:30 aurrera hasiko da. Maialen Lujanbio, Amets Arzaius eta Inaute Lorrieta izango direlarik jaialdiari hasiera emango diotenak. Beste hainbat artista eta talderen ikuskizuna zere gozatu ahal izango dugu. Belako, Roten Amairu, Esnebeltza, Sutagar,
Zea Maiz, Lier, Sua, Dr. Deseo, Josu eta Gari Ertzainak, Dupla, Andonio Jokiegi, Trikidantz. Jaialdirako sarrerak oraindik ere eskuragarri dituzue sare.eus web orrialdean. Eta bertaratzeko ere eta itzultzeko autobusak izango dira bai Araba, Bizkaia, Gipuzkoan eta Nafarroan. Beste gai bati helduta, Gorka Ortiz de Zarate ikertzaile gasteiztarrak Taylor domina jaso du eta Euskal Herrian sari hau jasotzen duen lehenengo pertsona da. Produkzio ingeniaritzako nazioarteko akademiak aeronautika industriaren alorrean egindako ikerketa lana saritu du hain zuzen ere. Ortiz de Zaratek Mondragon Unibertsitatean lan egiten du eta haraino hurbildu dira Gasteizko erredakzioko lankideak. Produkzio ingeniaritzako nazioarteko akademiak Taylor dominarekin saritu zuen Gorka Ortiz de Zarate ikertzailaren lana. Ortiz de Zaratek 29 urte ditu, gasteiztarra da, eta Euskal Herrian sari hau jasotzen duen lehenengo pertsona da. Mondragon Unibertsitatean egiten ditu ikerketa lanak beste zenbait ikertzailerekin. Bi ikuspuntutik ikusi dezakegu. Alde batetik, instituzio moduan lortu dugu domina bat lortzea eta ibili gara 25 urte honen inguruan ikertzen hau lortu arte. Orduan, instituzio bezala oso lorpen garrantzitsua da guretzat. Gero, beste ikuspuntua da pertsonalki. Azkenean, 2017an hasi nintzen ni proiektu honetan lanean, eta egunero, 10 ordu, 8 ordu, 12 ordu, azkenengo momentuan 20 ordu, eta batzutan baita lorik egin gabe, azkenean lortu dugu. Eta lehenenga izaten oso garrantzitsua da zuretzako, baina lortzea ja kristoneko lorpena da. Gasteiztarrak dioenez, mekanizazio prozesuetan piezen gainazalaren akabera hobetzeko metodologia berri bat garatzea izan du ardatz 2021ean argitaratutako fabrikazio aurreratuari buruzko bere ikerketa lanak. Azken batean gure helburu nagusia da fabriketan gertatzen dena aurreikustea. Eta horretarako gu garatzen ditugu, esan dezakegu simulazio batzuk, baina simulazio horiek lortzeko eta beraien zehaztasuna handi esateko behar ditugu sarrerazko parametro onak baita. Adibidez, materialen propitateak, ebaketa abiadura, antxeamena eta parametro asko. Eta horien artean dago marruskadura. Eta horien arte zidoen bi metodologia. Alde batetik, zegoen metodologia oso zahar bat, baina ondo zijoana eta emaitzak oso onak zirenak, eta bestea zela nahiko berria, baina emaitzak txarrak ematen zituena, txarrak esain onak. Zein zen problema? Metodologia ona hartzen zituela 2 urte ensaio bat egiteko. Eta gure metodologiakin lortu duguna da, honen emaitza konparableak lortzea, baina esan dezakegu 2 urtetak 30 minutura jaitsi garela. Orain, ikerketarekin jarraitzeko asmoa du. Asko dago egiteke azaltzen duenez, eta zenbait norabide har ditzake bere ikerkuntzak. Simulazioekin jarraitza, hori da Industrial 0.0 eta dena horren barruan sartuta egongo litzateke, eta hori oso garrantzitsua da, makinak konektauta izatea, adibidez mobil batekin jakitea makina ondo dijoan edo ez, bera bakarrik gelditzea. Beste batetik, guztiok ikusten dugun elektrifikazio hori, kotxe elektrikoak, kamio elektrikoak eta hori guztia, azkenean pieza asko mekanizatu behar dira. Baina gaur egungo kotxekin alderatuz, konbustioko kotxekin alderatuz, pieza askoz gutxiago behar dira. Orduan, zer gertatzen da, pieza horiek egiten dituzten enpresak eradatu behar dira. Eta beraien produkzioa guztiz aldatu behar da. Orduan, ez badut aldatzen, desagertuko dira. Eta gu saiatzen gara, enpresa horiek laguntzen. Eta kulturan zinemaldia martxan dela aipatu dugu lehenago ere, bart jaso du Donostia saria Juliette Binoche aktore frantziarrak kursalean. Jaun Andreok, Donostia saria Juliette Binoche-entzat da. Je peux m'approcher? Bien sûr. Il n'y a que les folies qu'on ne regrette pas. Absolument, j'ai l'air plutôt sage comme ça, mais en fait, vous me connaissez pas, hein? Un fidèle compagnon de route, le silence. Bide lagun bati isiltasunari, bai isiltasuna. Isiltasuna presentzia bada, eta hartualdi baten aurretik, antzestu aurretik, isiltasuna da nik dudan indarra. Nik indar horretatik ateratzen ditut emozioak eta sentiberatasuna.
emozioak. Eta borondaterik gabe agertzen da, baina isiltasunik gabe ez dago hitzik. Isiltasunik gabe ez dago espiriturik. Eta isiltasun hori partekatua denean, zinemagile batekin partekatzen duzunean, edo antzezle batekin, edo zinematalde batekin, une horretan bertan urrezko ari bat sortzen da, eta gero hori film bat bihurtzen da. Ordea, Karpeta Urdinak Euskal Herriko torturen inguruko dokumentala estreinatu dute jada Donostiako 70. zinemaldian, zinemira sailean. Orain otsailaren 13. astean Euskal Herriko estreinaldia egitea da asmoa eta nazioarteko estreinaldia ekainean izango da, Adi. El objetivo general del proyecto responde a la iniciativa 6 del Plan de Paz y Convivencia 2013-2016, donde se recoge la necesidad de realizar un estudio científico que nos acerque a la realidad objetiva del fenómeno de la tortura en nuestro contexto. Que haga cosas que si no, no haría. Detenidos y torturados, se suele decir que por el problema vasco entre años 60 en la actualidad se ha detenido en el País Vasco, en Navarra también, a unas 20.000 personas. Bueno, eta lehenengo galdera inberizut, zuk sekula denuntziatu duzu tortura? Ez. Eta asteburuan jaso direnekin jarraikin Nafarroara goaz, oroimen historikoa lantzen doaz, urratsez urrats. Eta atzo Marabillas Lambertoren bere aita eta familiaren omenez, Pello Iraizoz eskultoreak egindako monolitoa inauguratu zuten Deierrin. Larragako loretxoa eta bere aita erail zituzten herrian ibirikun egin zen ekitaldia, hain zuzen ere, Sandra Urra. Oroimen historikoak badu oraindik egiteko bidea. Izan ere asko dira 36an fusilatutakoak, eta horien artean badaude herriak bereziki ongi gogoratzen eta barkatzen ez dituenak. Marabillas Lamberto Larragako loretxo 14 urterekin bortxatutako eta erailako neska bada horren eredu. Bere aita Vicente Lamberto azken unera arte defendatu nahian, beste batzuekin batera Deierriko ibiriku herrian erail zituzten. Gaur egun haien arrastorin gabe jarraitzen badugu ere, haien oroimenean 3 metroko monolito bat eskaini die Deierriko haranak. Ekitaldian Deierriko herritarrak, udaleko kideak eta Ana Oio Nafarroako gobernuko herritarrekiko harremanetarako kontseilariak parte hartu dute. Memoria ez da iraganeko kontua, baizik eta etorkizuneko kontua, ez? Aldako ekitaldia, esaten dudan bezala, oso beharrezkoa dira. Ilusio handiz, Pello Iraizoz eskultoreak hartu zuen monolitoa lantzeko enkargua. Uno de los barrenos que no había roto, pensé romperlo, pero luego pensé que estaba muy bien donde estaba y tenía un motivo para estar. Entonces, cada agujero en el borde de la piedra simulan disparos, simulan reventones, ¿no? Son disparos. Y este es un disparo más. La flor de Maravillas está rota. Aurrezkoa Eneko Olazko zen bertsoak, berri txarrak taldearen Marabillas abestiaren bertsoa dantzaz lagunduta, era guztietako keinuak ez dira falta izan ibirikun ospatutako ekitaldi hunkigarrian. Los muertos nunca mueren si los recordamos. Y supongo que todos nosotros lo recordaremos hasta que nos muramos. Maravillas, Florifica de Larraga, Amapola del Camino, te seguiré donde vayas. Ez eta Fermin Valentziaren ahots bereizgarria. De flores republicanas. Euri asko egin du ordutik Marabillas eta bere aita hil zituztenetik, eta haiei eskainitako abestiak egon badira ere, orain arte ez da haien oroimenezko monolito bat enkargatzeko ardura hartu duen erakunderik egon.
Eta Nafarroatik Arabara, 2 urteren ondoren Lantziegon ospatu da Arabako Errioxako mahats bilketaren jaialdia. Aurtengo mahatsuztako lehenengo ardoak dastatu dituzte bart, eta ez hori bakarrik, dantza, musika eta ardoen 29. lehiaketa ospatu da ere ikusi. 2020an eta 2021an mahats bilketa llegatu zen jaialdirik gabe. Aurten berriz normaltasuna ere heldu da mahats bilketara. Eta behar den bezala eman zaie ongietorria urteko lehenengo ardoei. Goizean goizetik hasi ziren ekintzak 10:00 Arabako Errioxako dantza taldeek girotu zituzten Lantziegoko kaleak. Ordu erdi geroago pregoia eta ekitaldi ofiziala izan ziren. Mahats zapaltzeari ekin zitzaion eskualdeko udalerri bakoitzeko ordezkariek mahats saski txiki bana uztu ondoren. Hortik atera zen zuzenean urteko lehenengo multzoa. Jaialdiaz gain ardoaren gatazka ere izan zen protagonista eta alderdi politikoek eman zuten euren iritzia. Bestalde, egoera ekonomiko larria dela eta mahastizainek iragarri zuten esportazioek 15ko jaitziera izan zutela. Hala ere, azpimarratu zuten Araba Errioxako ardoa zabaldu dela 91 herrialdetan. Nafarroara bueltan burujabe eguna ospatu da larunbat honetan Tafaian. Ekonomia sozialaren arloan ibiltzen diren kooperatiba eta enpresa ezberdinek hitzordua eman dute Nafarroako herrialdean eta bertan haien proiektuak ezagutu eta informazioa jasotzeko aukera izan dute gerturatu diren guztiak ikusi. Eta kiroletan Europako multikirol txapelketa jaso du Bilbok asteburuan. Juan Martín Elespuruk Espainiako kolorei uko egin eta bere klubekoekin hartu du parte veteranoen Europako duatloi txapelketan. Antxitxika Debagoiena triatloi taldearen elastikoarekin eta ikurrina eta Nafarroako bandera eskuetan heldu zen helmugara. Europako duatloi txapelketan lehiatu zen 74 urteko mailan eta 5. postuan amaitu zuen 11-tik. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan kainakairen tirakantu berriarekin utziko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu atarian bihar arte. Zuloan berantzea pampin bat